izango duguna 40. Zarozko estropaden bigarren jardunaldia gizonezkoetan, 9. Zarozko Ikurriña emakumezkoetan, hau ere bere bigarren jardunaldian atzo San Juanen nesketan, eta hori gizonezkoetan garaiek gaur lorturiko abantaia defendatuz, bandera Ikurriña eskuratu nahirik izango ditugu borrokan eguerdiko 12 aurrera arraunaren ikuskizun handiena gaur, Zarauzko uretan ongietorri guztioi. Bandera txuria Orkera laguntzientzat, lehenengo txanda dagoeneko martxan, hori dugu lehen kalean borrokan, bigarrenean San Juan, 3. kalean, Arraun Lagunak eta 4. kalean, Ibai kaleian dagoeneko laguntziei irtera manda, eta kronometroak 17, 18, 19 eta 20 segunduak beteta, txandak aurrera darrai dagoeneko. Mesedez, 0 kaletik zoazen Zodiaka, horieko jantziekin gelditu. San Juan, Ibaika 2 segundotara, Orio 5 eta Arraun Lagunak 11 segundotara. Atzo bideratutako garaipena, gaur berretsi nahi du. San Juanek atzo garaipena lortuta, 10 segundu tarte aterazien Ibaikari. Gaur bakarra honetan, Ibaika indartxu usten ari da lehenengo luze honetan, 7 metro ziabogarako, hori 5 segundotara da. Eta urrenago Arraun Lagunak 12 segundoko atzerapenarekin. Maiotori, Liberraren Maiotori jantzita, 360 metro falta dira ziabogarako, 2 segundo Ibaikari, 8 hori, eta 15 segundo Arraun Lagunak hor xari dira lanean batelerak indartxu 15 palada minutuko une honetan. Euren maiztasuna, hori bederatzira da Arraun Lagunak 15 segituan dugu ziaboga. Eta ziabogaren ostean Euskotren Ligako 2017 denbora diontako azken luzeari ekingo diote laguntziek eta lan horretan aurretik kokatu dena eta aurretik kokatuta Liga irabazteko borrokan izango duguna San Juan izango da, hortxe da, berriz ere iruditan bateleren untzia, San Juan untzia indartxo Arraunean 2 segundoko tarte Ibaikari parean dute hortxe da Naroa Galdoz bere arraunlariei ere referentziak emanaz segundu batera orain Ibaika 11 hori eta 17 Arraun Lagunak San Juanek jakin badaki, atzoko abantaia zabala dela eta gaur tarte horrekin jokatzea gokituko zaio hortxe du ziaboga San Juan entzat eta denbora batelerentzat 5:42 5:44 Ibaikak segitzen dugu hori horentzat denbora 5:56 horiok eta Arraun Lagunaken denbora
6-0 ahí están las referencias para las 4 embarcaciones, largo de vuelta ya para todas ellas. Un segundo de ventaja sobre Ibaica, 13 sobre Orio, 19 sobre Arraun Lagunak. San Juan que ha marcado un registro de 5.42 y que enfila ya en punta de regata el largo de vuelta. Tarteak zarratxo Baikare agotzen doaz. Horrez ere bi segundu bada, segundu batera orain Ibaika. Amasei da Orio 22 Arraun Lagunak. Eusko Trenligako azken estropada dugu eta estropada honetan ondo bidean behintzat San Juanek. Lortuko du banderaren garaipena atzoko 10 segunduak baliatuz. Mesedez, 5. kaleantzaren Iraguiza eta Zodiaka urruntzaikizte baliza lerrotik. Iragua y Zodiac en línea de balizas, por favor, aléjense de la línea de balizas. Eskerrik asko. Mila metro amaierarako Jaun Andreok 3 segundo. San Juanek Ibaikari garaipena bideratua dute. Denboraldi bikainari ligan amaiera emateko estropada bikaina egiten ari dira. Laborain Ibaikari 18 Orio 26 Arraun Lagunaki. Eta jakin da esan da bezala atzoko abantaia atzoko 10 segundoiek lasaitasunez beti ere nolabait hitz egitearren, lasaitasunez edo bintzate lasaitasun tartetxo batekin bintzat Arraun egiteko aukera ematen dietela. Eta ala eta guztiz ere gaur lehenengo postuan Ibaikari 2 segunduko aldea aterata, 3 orain 19 Orio 27 Arraun Lagunaki garaipenaren bidean ditugu. Como las gatas que arañan sin compasión, seguía la sangre fría, más frío su corazón, de muy mala intención y de mala hierba, dejando la que hierba para alejarme de ella. Éramos tú y yo, Bolivia, bailando de sol a sol, dos volcanes de ideas, a punto para la explosión. 6.80 metro, 3 segundos San Juanen abantaia, Orio 29 Arraun Lagunaki. Eusko Trenligaren garaipena Jaun Andreok badatoz azken txampan, 280 metro. Helmuga marrarako handia denboraldi. Talde honek erakutsi duen nagositasuna 3 bider garaie horten denboraldi aserako. Eskolabel Ligaren galan ere entrega egin zitzaien 3 garaipen jarraian lortuta. Eurena baita garaikurra dagoeneko eta garaikur berri bat. Garaipen berri bat, liga garaipena 4. eskuratuko dute. Batelerak badatoz, 5 segundo Ibaikari, 23 Oriori, 32 Arraun Lagunaki. Aurtengo Eusko Trenliga amaitzeko Zarauzko ikurrinaren 9. edizioa eskuratu nahi du San Juanek. Badator, batelerak aurretik, hortxe dira 5 segundoko tartearekin. Ibaika 2. izango da denboraldi guztian ere gertutik jarraitutako liga izan dugu eta leia ere bizi erakutsi diguna, baino leia horretan San Juan oraindik nagusi izan da. Badatoz, liga garaipena, San Juango batelerak Jaun Andreok Helmuga marran, hortxe da garaia San Juan! San Juanen garaipena, estropada, bandera, eta Eusko Trenliga bejonda izuela zorionak! Hortxe da helmuga Oriorentzat, hortxe helmuga Arraun Lagunak entzat zorionak laguntziei. Egindako denboraldiagatik oraindik ere geratzen zaio denboraldiari, ligari gaur egun esan eta ontzi guztiak ontsako lanetan murgilduko dira. Zorte ikonen alauoi, eta gainontzeko emakumezko ontziei leia horretan, baina gaur saritu utxalotu eta eskertu behar duguna Jaun Andreok San Juanen denbora
jardunaldia eta Euskotren Liga honetan erakutsitako maila da. Zorionak laizter izango ditugu maiotak eurentzat garaikurra. Gaur Zarauzko uretan festa eguna dugu San Juan darrentzate. Embarcaciones de recreo que están llegando a la zona de salida por el campo de regatas tienen que abandonar el campo de regatas. Por favor, embarcaciones de recreo fuera del campo de regatas. Txaloak Arraun Lagunak eta Orio Kuntziak agurtzeko, baita Ibaika Kuntziari ere. Eta mesedez, San Juan Untzia, hurbiltzaitez sari banaketa untzira. Sari asko dazkagu eta banatzeko, bagoaz segituan sari banaketa horretan. Batelerak protagonista demoraldian zehar maiz izan ditugu protagonista eta gaur protagonismo horri, erregulartasun horri saria Euskotren Ligako garaia izango baititu. Euskadiko Kirol Portuetako zuzendaria Xabi Txurruka, Zarauzko alkatea Imanol Leza, Edurne Gaina, Kepa Badula, Juan Carlos Gallego, Esti Areitio, Oiana Maioz eta Euskotren garaikurra entregatuko duen Arantxa Tapia, garapen ekonomiko eta lehiakortasun eta azpiegitura sailburua guren gizonezkoetan gurekin izango ditugu beste hainbeste baino oraingoak eta San Juanen garaikurra San Juanen garaipena saritu nahi dugu garaikurra horrekin. Por favor, todas las embarcaciones salgan del campo de regatas, todas las embarcaciones fuera del campo de regatas. Hortxe dugu Jaun Andreok, lehenik eta behin Euskal Sagarroa botila entregatuko dio Edurne Gaina Euskadiko Kirol Portuetako zuzendariak Nerea Perezi. Eta hor da Jaun Andreok, Xabier Txurrukaren eskutik, Zarauzko alkatearen eskutik, bederatzigarren Zarauzko ikurriña, zorionak San Juan!
ligako garaipen hau. Sarituta, sari handiagoa, sari orokorragoa, sari luzeagoa, denboraldi guzti honetan Euskotren Ligan egindako lanari sari eman nahi diogu. San Juango batelerak izan baitira Euskotren Ligako garaile hortxe izango ditugu. Hortxe izango ditugu Nerea Perez, Ane Pescador, Maialen Arrazola, Oiana Zereifo, Josune Ugarte, Garazi Martín, Maria Mendizabal, Irati Inarra, Joana Alijostes, Andrea Ubina, Ane Arbillaga, Vicky Pineiro, Ane Hernández, Irati Larrañaga, Laura Josifek, Aizpea Pena, Laura Goldaracena, Mari Galdós, Lorea Txart, eta Izaro Lestaio, talde guztia. Urene delegatua Xabier Arraras ere azu gabe noski, eta entrenatzaile lanetan Maialen Arrazola bera, dutelarik gaurko garaie, baina batez ere Euskotren Liga guztien garaipena lortuta maiotak eta txapelak nahi ditugu guztientzat. Imanol Leza Euskotrengo ordezkariak eta Edurne Gaino Euskadiko kirol portuetako zuzendariak egingo diete dizkiete txapelen entregak. Kepa Badiola, CaixaBankeko lurralde zuzendariak, Juan Carlos Gallego, CaixaBankeko presidentzia zuzendari ejecutiboak eta Estiareitio Gipuzkoako negozioariako zuzendariak. Oiana Maio Zarozko bulego zuzendariak ere egingo dizkiete. Maioten entrega kortxe nahi ditugu. Txapelak eta maiotak San Juango arraunlarientzat orainik tostetatik irteten. Hortxe Andrea Ubina, hortxe Vicky Pineiro. Barreba falta duzki gorainik, venga. Bagoaz denak untzi horretan txapela eta maiota jasotzera. Horrela behar duta, talde guztiaren irudia. Dagoeneko dantzan ditugu batelerak, Dantzan ditugu batelerak, sari banaketa ontzian, ez da gutxiagorako. Irati Larrañaga ere, dagoeneko sari banaketa ontzian. Txapela bezauko asko amatzen dute, norberak bere modura jartzen baitu. Buruan eta maiota soinean duten unean Arantxa Tapia garapen ekonomiko eta azpiritura sailburuak egingo die Euskotren Ligako garaikurraren entrega laugarrenez Liga garaie jarraian. Hortxe dira saltoka, hortxe dira batelera zoriontsu behon daizuela, zorionak! Garaikurra hartuta, garaikurra goran eta txaloak noski berriz ere garaientzat. San Juan Euskotren Ligako 2017 edizionen garaie, laugarrenez garaie, gaur Zarautzen ere irabazle, zorionak berriro. Eta noski gaur San Juango kaleetan azelako festa izango dena. Harrera pres dute dagoeneko herrian. Eta hor da Jaun Andreok Euskal Zagardoa botila hoiekin topa egiteko ordua.
Ondoren bai, Jaun Andreok, sari banaketa honekin amaitu eta gaur San Juanen garaipena txalotzen amaitzeko. Arraunak gora hortxe da garaipenaren keinua, zorionak! Hor da garaipen keinua, hortxe da. Agurtu egingo dugu San Juango duntzia. Gogoratu gaur San Juango kaleetan ospakizunak izango direla harrera ekitaldia. Eta noski lorturiko garaipen handi hau ospatzeko aukera eta bien bitartean mesedez untzi guztiak joan zaitezte